70.000 lagun seinaleari adi sarrera eskuratu nahian, sarrerak baina 8.000 izan da, 70.000 8.000, ene bada, zenbat kontzertu gehiago egin beharroko ote ditu Ferminak abendu bukaeran, edota jaiterrak izateko arriskuan ez ote da izango, tira, gaurkoan ez dira ez lerroburu nagusiak sare sozialetan behintzat A21eko albisteak, baizik eta urteren amaieran Bilbon izango den hitzordu garrantzitsu horri begira nork izango ote duen sarrera eta nork ez. Beti ere ez dugu ahaztuko zentsura guztien aurrean, tinko 4 hamarkadatako ibilbidea goraipatzeko hitzordu horretan. Gabon guzti eta barka bieza guztue jangoikoak gorde beza lehendakaria eta batez ere Euskal Populua zene bada Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hauteskunde nagusi hauek zer nolako eragina duten baita Euskal Herri osoan ere. Ikusteke, datozen 4 urteok ez ote zaizkigu luze etorriko zenbat galdera mahai gainean nork osatuko ote du Gasteizko gobernua, noren beharra izango ote dute Gasteizko gobernua osatuko duten horiek bestelako kontuetarako etxebizitzaren legearekin zer gertatuko ote da babesten dutenak eta auzitara eraman dutenak batera gobernuan izan da, baina legebiltzarraren gehiengoak horren alde eginda esango duzu zer demontretaz ari zaterete aktualitateaz, jaun Andreok, aktualitateaz eta une honetan Euskal Populazioaren gehiengoa batzen duen inguru honetan egosten ari den aktualitateaz. Edonola ere, aizue, akaso bat baina gehiagori ahaztuko zitzaion, ez da, orain Eusko Alderdi Jeltzaleak alderdi sozialista nahi du gobernuan, Euskal Herria Bilduri eskua luzatu dio Ortuzarrek estatus berriaren bidean Madrila joateko, Euskal Herria Bilduk dio Madrilen eskuin muturra geldiarazteko Sánchezen gobernua ez duela kolokan jarriko Gasteizkoan sartzen ez baldin bada, saiatu gara laburtzen. Edonola ere, bozkatu zenutenok edota bestelako erabaki hartu zenutenok, erabatera edo bestera, eragina izan duzu, ez ote dira, azkarregi aztu 4 urteotan erabaki beharrekoak erabaki dituzten hiritarrez? Bai, nik uste dut baietz. Nik uste dut hauteskunde honetan igual aldaketa egongo litzaketela, orduan uste dut nire ustez hobeago izango dela. Gobernantzan ez dut uste, baina aldaketa bat ekarriko du gizarte mailan. Gauzak ikusiko dira beste modu batera. Nire ustez horretarako dira. Aritmetikoki zaila da gauzi aldatzea, baina, bueno, nik uste dute nonos aldatuko dara, ez dakit aurten izangoan beste urte batzutan, baina, bueno, aldatu beharko litzatek, ez? Bestela zertarako bozkatzen dugu, ez? Bai. Nik uste dut baietz, bai. Hori dino, ez? Igual orain Bilduk aterako dabela eskainoren bat gehiago, ez dakiz zer, hortxe gabezia agartzen pasetan da, ez dakit. Hori ja, adibino oraindik ez gara. Espero dugu baietz, aldaketaren bat egotia, baina azkerien gatsa dabe bai. Hemen urte askotan bardinak egon dire poterean eta hori gatza izango da aldatzea, baina bueno.
Euskal Herri osoko hauteskundeak noiz izango ote ditugu, Euskal Errepublikarik izango ote dugu? Tira, galdera potoloak gainean eguneroko baldintzak kudeatzen dituzten exekutibo hauen ingurumarian, pentsatuko duzu eta hautagaiak aurkezten hasita, aipatu izan dizkizuegu. Jago Arrasate, akaso, Itziarrituño? Se lo quiero dedicar a un compañero que también está siendo víctima de un ataque que se llama Fermín Muguruza. Sarri, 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 sarri. Sarri, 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 sarri. ¡Viva tú! Itziarrituño entzun duzue eta akaso gehiago fijatuta Atletikeko jokalariak Albia Lorategi inguru horietan, Sabinetxe inguruetan, nork esango luke sarri-sarri kantuan eta dantzari, elkartasuna dirazi eta Fermin Muguruzari ibilbidea aitortu dion edonork izan du ondorenean ordaina eta judiziala normalki, zentsura kontuak aipatu ditu egunotan hain zuzen ere, bere urtegunarekin batera, abenduaren 20an Bilbao Arenan eskainiko duen kontzertu handia iragartzeko probestu duelako musikari irundarrak. Tira, gauzak honela, aipatuko dugu gaurkoan nola ez, bat baina gehiago sarrera bila arituko zinetela, ikusi da, izugarrizko ikusminara egin dutela, kontzertu hortara joateko aukera izango dutela zenbaitzuk, beste batzuk akaso ez, tira, albiste bada zalantzari gabe, Fermin Muguruza eta 4 hamarkadatako ibilbidea. Para nuestro único periódico en euskera y para su director, Marcelo también que está aquí con nosotros. Zaten da plak euskaraz Wengi urakiz betza Urakiz betza Eta aurreneko galdera Iruñe Astitzi seidan luzatuko dioguna zalantzari gabe. Besteak beste, oraintxe isa sare sozialan ikusten ditugu egunean zehar zenbat eta zenbat iruzkin Iruñe irakur diezaiokegu Galder Gonzalezi. Fermin Muguruzaren kontzerturako sarrerak erosteko saiakerak Euskal ekonomiari 2,4 milioi euroko galera eragin diola. Ez dakit hainbesterako izango ote zen Iruñe, baina ziur gaur kontuak ateratzeko modukoa izan dela goizeko 9etan, naiz eta berriako harpidedunek izan dute, lehen sarrera zenbait erosteko aukera, ordubete beranduago, Fermin Muguruzaren webunean Iruñe. Zer duzu esatuko, ez dizu galdetuko lortu duzun ala ez? Akaso baten bat hater ere bilakatuko zaizulako? Ba, egon naiz ordubete hor saiatzen eta kontua da, antza denez gerora esan didatenez, 9:30 adibidez, pistako sarrera guztiak zeuden salduta eta armaietan baten bat geratzen zela. Claro, orduan 10etan saiatu garenok, niri adibidez, behin baino gehiagotan utzi dit pistan zenbateko aukeratzea, baina gero ordaintzeko orduan ez zia pasorik ematen. Nik esaten dudana, eta asko kexatu garena izan da alde batetikan jartzen, ja soldautu bat zonalde hori jarri. Gero gero ja agertzen zen, baina gero ere kuenta atrasa egiten zuen, eta... Iruñe, akaso iruditzen zaizu, plataforma teknologikoek batzutan gizazkiari ondamendiare ekartzen diotela, gaur adibide izan ziteken, alternatiba zein zen esate baterako bertso jopen, Irunen jarri fisikoki, elkarren, tira. Akaso gauza batzutan atzera ere egin beharko genuke halako atakan ez izateko. Iñaki Gurrutxagari irakurri diogu
jartzen zuen ala, esan didate ezagun baten azpitiako lengusinaren lagun batek sarrera lortu duela. Tira, gaurkoak garbi utzi diguna da, umorea galtzeko prest ez gaudela euskaldunok, eta zortekook, zorionekoak, abenduaren 20an sarrera eskuratu duzuenok, eta ikusteke ea itzordu gehiago dauden, ez dauden, eta honek ere zer gehiago ekartzen digun. Desagoaren tartea bukatu da, Iruñe badakizu, tarte askorik ez dugula izaten, analisiaren tarte honetan. 11 minutu horiek ziztu bizian dijoazela aprobetxatzen, Iruñe beste galdera trampa bat, zein da Iruñeko San Ferminetako kartel gogokoena ze, uztailaren 6a gainean dugula, esan genezake Nafarrontzat bintzat? Ojo, ojo, lehenago bada... Busti zaitez. Arkakusoren urtebetetzea, maiatzaren 22an. Baina, bai, atzo jakin genituen edo ezagutu genituen zeintzuk dira aurtengo San Ferminetako kartela izateko hautagaiak, eta bueno, Nikola lehenengo bistazoan batzuk gustokoagoak ditut besteak baina nik uste dut azkenean erabaki garrantzitsua denez, lasai ikusi, analizatu behar direla, eta bide batez, iruindarra bazara bozkatzeko aukera baldin baduzu, bueno, eta ez baduzu ere, kondestable jauregian ikusgai daudela, eta hobe da askotan presentzialki ikustera joatea, online ikustea baino. Ba, ez dakit, ez zara guzti, baduzu baten bat gogokoen? Edota, bat bera ere, edo bestela, inoiz aurkeztu alduzu zu kartelik, Iruñe? Nik, hori da Oteko Operación Triunfoko kastinera orkestea bezala. Ba, aukera hori etzazu baztertu, Euskal Ote hori noizko izango ote da. Gauzak honela, TikToka, plataforma sozialak, gai interesgarria da, eta ziur pantailaz bestalde diren ugarik, telebistaz bestalde bereziki, plataforma hauetaz gutxi jakingo dutela, TikTokataz gutxiago belaunaldearen arabera. Nik neuk ere, albiste ikusi dudanean, lehen lerroburua ikusterakoan, irakurri dut TikTokak segurtasun arriskua, menpekotasuna sortzeko bidea baduela, batez ere gazte jendearengan. Azaldu iguzu hau hobe, ze akaso bat baina gehiagok neu barne, lehen kolpean pentsatu dugu. TikToka debekatzekotan da Europan, akaso ez dela Facebookena eta horregatik bazteran utziko dute, ala bada beste arrazoi bat horretarako. Ez, bada beste arrazoia eta oso azaletik azalduko dut ez dugulako denbora askorik, baina bueno, pentsatu dezagun hasteko, doan den guztia esan nahi du erabiltzailea dela produktua. Orduan, hortik aurrera, kontuan hartu dezagun TikTok dela plataforma bat, dagoena egituratuta eskrola maigabe batean sartzeko eta pasatzeko orduak gora egiten pantailari, bideoak ikusten. Zen hori etzaio pasa TikToken jarri eta gora eta ordu bete pasatzea. Ba, bueno, kontua da beste funtzionalitate bat daukala, deitzen da TikTok Lite, eta da nolabait zeregin batzuk jartzen ditu, joku modukoak direnak, eta hori egiten du, erabiltzaileak horiek betetzearen truke jasotzen ditu, nola izan daiteke, zerbait plataforman gero sortzaileekin interaktuatzeko, ez? Nola baiteko elkarrera gina dago horretan. Da, zuk jolasten duzu edo zuk jarraitzen dituzu, betetzen dituzu zeregin hauek, eta lortuko dituzu larrosak dela txamponak izango balira bezala, gero zuzenean dagoen eduki sortzaile bati edo zeini botatzeko, ez? Eta azkenean larrosa horrek suposatzen ditu, larrosa bakoitzak direla 2 zentimo, ez dakit, Beraz, Iruñe, labur esan da, ondo ulertzeko ez dakit kaleko hizkeran. TikTok Lite hau nolabait aplikazio bat bada jokoan aritzeko eta irabazi bat izateko, edota galera izateko, kasu honetan menpekotasuna izateko besteak beste hori a priori badela galera bat, eta ikusita gaur egun jokoarekin menpekotasuna duten gaztei dagokinean behintzat gehiengoa sare sozialen bidez eta plataforma digitalen bidez heltzen dela, aintzat hartzeko kontua. Segida emango diogu, baina aipamenak badituzu sarearekin lotuta, baina
aipatu dugu plataforma honek akaso menpekotasuna eragin dezakela. Edo nola ere, sareetan bizi gara, alor ezberdinetan, aro digitala da nagusi. Euskararen presentzia, baina atzean geratzen ari da, baita kasu honetan ere ikusen entzunezkoak aipatu izan ditugu pantailak, baina sareak oroar ere bai. Egunotan dinamikain bat badira martxan, besteak beste euskaraz bizi alizateko baita sareetan ere, eta nola ez, sareetako influencer, sortzaile, erreginoi, nola ez dizu galdetuko gaiari buruz? Bai, sortzaile digital batzuk batu ginen, eta nolabaiteko komunikatu eta konpromezu bat osatu genuen, gero beste hainbat sortzaileekin partekatu genuenak, denak sareetan edukia euskaraz sortzen ditugunak noski, eta atzo plazaratu egin genuen, eta azken finean askotan esan izan dut plaza honetan, euskaraz bizi nahi bada dugula, esaten baldin badugu euskaraz sarean egotea ezinbestekoa da. Edo nola ekimen jakinen bat baduzuen egunotarako zerbait bereziki, non topa dezakegu zerbait edota izendegi bat bada, zein da kontua, labur entzuleku lertu alizateko? Bai, gure komunikatua, adibidez, nire Twitter kontuan ikusteko aukera dago, eta bertan hasierako sinatzaileak gaude, horietan erreferentziak dituzue eduki sortkuntzan ari garenok, hau da, sarean euskaraz bizitzeko aukera izan nahi baldin baduzue, akaso zuen gustokoak diren sortzaileak topatuko dituzue, eta zer egingo dugu, orain arte egiten gabiltzan, hau da, sarean euskaraz edukia sortzen ibiliko gara. Ederki, nahi duenak badakizue nola harakatu euskaraz bizitzeko aldarrikapen egunak badirelako baita sareetan ere, eta nolabaiteko arrotze hori baita sareko sortzailengan ere, jo Iruña Astitzen Arkakusoren kontuetara, eta bertan aurkituko duzue aipatutako aldarrikapena euskaraz sareetan sortu eta baita ikusi, entzun eta konsumitu baita ere. Azterketak euskaraz hori ere izpide izan dugu egunotan, Iruñe, pozik gaude? Ipar Euskal Herrian zenbait urrats badituztelako aurrean, zorionduko ditugu, ezta? Ipar Euskal Herriko ikasle finak, edo? Bai, hori da. Eta azkenean kriston borroka daramate gainean, eta korrikan izan zuten babesa ere nahiko erakusgarria izan zen, ez, borroka horrena. Eta, alaxe, ez dizut aldetuko, aprilaren 21 Iruñe. Euskal Herri osoko mapa nolabait ari da, berrosatzen, noski, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako superhauteskunden ostean, Nafarrok asko nozitzen segitzen duzu, ala lasaitu zarete zertxo bait? Bueno, nik uste dut gurera jarraitzen dugula, baina ezin dugu ahaztu Euskal Herriko beste espazio batean hauteskundeak egon direla eta aldaketa egon dela. Ezagit, aldaketa hori, ze zentzutan joango den antzematen da behintzat aro berri bat badela oroar. Iruñe, denbora gainera etorri zegu, aipatu dugu atarikoan. Ez dakit, akaso oraindik ere zirrikituren bat, esperantza izpiri geratzen zaizu, Fermin Muguruzaren 40 urte hauek hamarkada ibilbide hau ez dakit, ospatzeko izango den hitzordu horri begira? Nik uste dut esperantza ez dela inoiz ahaztuko, akaso ez da zutik ikusteko aukera egongo, baina behintzat bertan egoteko aukera izatea. Alaxe ederki, Iruña Astitz, mila esker, beste behin ere, kolpez kolpe, antenatikat. Gaueko tarte eder honetan egoteagatik eta eskerrik asko saretako berri hauek hartzeagatik. Aio, zuei, musu bat.
Eta zinemagintza kontuak, memoria historikoa, ez hain urrenera joan da, egunotan Gernikako bombardaketaren urte hurrena, Gerra Zibila, erbestea, eta gazte belaunaldiek egindako ahalegina. Ahalegin politikoa gainera batzuetan, ahaztu egiten dela edo diluitu egiten delako badirudi eta ez dakit gatazkarik etzela egon Gerra Zibilaren ingurumari horretan eta Asier Altunaren Karmele filmearen berri dakarkizuegu gaur grabaketa lanetan ari dira eta protagonista bi ditu. Karmele Urresti eta Txomin Letamendiaren historia kontatzen digulako bi euskal gazte eta erbestetik berriz ere bertara itzulita Agirre lehendakariaren gobernuaren zerbitzu sekretuekin lankidetzan. Tira, etzaizue piztualako gogoa Karmele filmea ikusteko guri bai, eta honezkero grabaketa lanetan ari direla jakinda, zein ote da filme honen atzean dagoena? Eleberri batean oinarri baldin badu ere badakizue, pantalla handira ekartzerakoan bestelako forma bat hartzen duela. Zer dio zuzendariak? Erronka handixan sartu gara, ez? Berez, bueno, beti dago bidia, jun beharrian arainok, hori irudikatzeko hemen gertuko zenaixotan. Orduan, bueno, da persona oso potentea. Bere aita zer esan, da pertsona bat, ditaron kontra hasieratik jarrera oso limitean ibiltzen da. Beti ingurukoa beldurra dute zehose gertako dela berakin oso ez durako nartzen injustizia eta hori ez, libertade esa hori ez. Eta ama ere, Carmen izeneko ama, bueno, oso potentea da. San maistra, Republikara gaian, Ondarruko emakume taldeko presidentia, eta, karo, dauka oso barneratua, transmisioa eta euskeraz erakutsi beharriz hori, hurrengo generazioak ere eukitzeko ez galtzeko hizkuntza, ez? Eta ez da geratzen hori lortu arte, ez? Eta, bueno, dia personai oso potenteak, eta bueno, beldurra ere, oso garai latzak bizitza dituzte, orduan, bueno, dauzka osagai asko, oso pelikula potentia izateko, ez? Hori beraz, Karmele filmeak ekarriko diguna eta efemeridea gaur ere bai, nahi zen bertan, garan, artefaktua atalean memoriaren kutsatila hori zabalduta, Jose Luis Zumetaren heriotza ekarri digutelako gogora, gaurko egunez zendu baitzen, bere Usurbilgo tailer kutxunean zendu zen gainera Zumeta bera. 50 urte gainera, Usurbilgo frontoiko irudi eta horma esanguratsu hori bertan denetik. Azken garaiotan bereziki zaindua izan dena eta euskal sorkuntza edota berpizkundearen lekuko garrantzitsua estuki lotuta gara Hungariari urte luzez erakutsi bezalaxe eta horregatik ere gaur oroimen berezia Jose Luis Zumetari. Lagunduko gure hitzak esan berriz esan ez daitezela aztu, ez daitezela elur gainean txorien karinek utzitako arrasto zail ederra bezen asien. Kaixo, indikatoz berriro ere euskerazko estenaldi nabarmenak aipatzera. Prime Videon Fallout telesaila, bideojokoen egokitzapen aipagarrienen zerrendan sartuko nukeen telesaila iruditu zait, Westworld telesailaren sortzaileak diren Jonathan Nolan eta Lisa Joyren eskutik iritsi da. Voltec konpainiak gerra nuklear batek planeta suntsituko duelakoan zenbait babesleku sortu ditu. Bertan, gutxi batzuk soilik bizi daitezke, dirudunak gehienak. Gainerakoak lurra zalean biziraun beharko dute. Apokalipsi nuklear bat gertatu eta 200 urtetara girotzen da istorioa, 2296 urtean zehazki. Atalak luzeak diren arren, ikuserraza iruditu zait, cliffhanger dosiak dituelako, baina batez ere, erabili duten tonuagatik. Drama badago, basakeria, misterio apur bat ere, akzioa zer esanik ez, baina kontakizun osoa tonu ganberro eta humoretsuz guztia dago. Baita satira sozial apur batez ere, Westworld eta The Boys telesailak uztartuko bagenitu bezala.
Zinema aretoetan aldiz, Zine Euskadiren eskutik Dragoi Jagolea. Pelikula euskaraz bikoiztua, familian ikusteko paregabea, garai ilunak dira Txina imperialean. Aintzinak gizakien lagun eta aliatu jakintsuak ziren dragoiak urteetan zehar jazagarriak eta ziegetan giltzapetuak izan dira. Mendiko gotorleku urrun batean, neskato batek azken dragoiari ihes egiten laguntzen dio, eta batera altxorrik preziatuena berreskuratzeko misio zoragarri batean abiatuko dira. Gainerako edukiak aldiz, Roadhouse pelikula Prime Videon, Jake Gyllenhaal protagonista duena, eta 80ko hamarkadako kultuzko film klasikoaren berrikuspena dena. Netflixen Malko fabrikatzailea pelikula italiarra, umezurtzegi batean haurtzaro zail bat elkarrekin igaro ondoren Nika eta Rigel elkarrekin adoptatuko dituzte, baina konturatuko dira ustekabeko sentimendu geldiezin batek lotzen dituela. Eta Italiatik mugitu gabe, primeran plataforman pieza paregabeak telesaia. Artisau tailer batean, 5 gaztek errehabilitazio sozialeko programa batean parte hartzen dute, irakasle nahiko erretxin batekin. Irakasleak han ez egotea nahiko luke. Emozionalki oso zauritua baitago bere semeak bere buruaz beste egin zuenetik. Gogoratu, asteko estreinaldi guztiak zeintzuk izan diren jakin nahi izanez gero, zernonikusi.eus webgunea daukazuela. Y también me gustaría poder decir que en Euskal Herria no se puede vivir libremente y plenamente en euskera, que en el sur de Euskal Herria sí se puede vivir plenamente y completamente en castellano, y en el norte de Euskal Herria se puede vivir plenamente y completamente en francés, pero en ninguno de los dos lados se puede vivir plenamente en euskera. Eta alaxe gaur pixkanaka bagoaz, bihar ere bueltan zintzo edo badakizue zital azidoak aso bueltan gatozelako, iluntzero bezalaxe informazio zerbitzu hemen kolpez kolpe antenatik aten eta aipatu dizuegu besteak beste Ipar Euskal Herrian pausotxo batzuk eman arren oraindik ere zerrolako lana badugun eta ikusteke datozen garai berriotan ere euskaraz bizi ahal izateko egunerokoan dagozkigun eskubide horiek ez gehiago momentuz baina dauzkagun horiek beteak izan daitezen baita sortzaileen eskutik ere zer nolako aldarrikapenak datozen. Garai berezi hauetan iparra non ote dugu? Tira, gaur iluntzean zertxo bat ekarri dizugu ipar zati bat behintzat bai eta bihar gehiago ere bai gabon pasa. Mila esker. Eraman azazuzuk orain oraindik iparralderago munduari buelta emateko sekula iparra galdu barik beto. Bertako bertan jaio banintz ta ikusi nahi ditut guztiak sentitzeko nire bertsio